Kuna Xumai zure puntuak. Abia da lastejak norat garamatza. Hemendik ezin ikus garbi horren antza, behintzat abian dena dugu obra latza, eta galdua daukat kontra esperantza. Mendiak ez aldira alfejik zilatzen. Ez dakit han urrea dutenez bilatzen, nik kaskotik tristeki ditut begiratzen, zen bezala ustea horren zaila altzen. Poliki ibiltzeak zoindu alde ona. Lasai agurtzen alda ondoan dagona, bai abiadurak du arazo sakona, eta fitegi da iritsia ona.